Batek amaitzen dau bestien lagunen bikotiaz ez dakiz zer. Ez dakiz zer arrain dagoz itxasuan. Bikote daukazu behiz? Ez dakat bikoteik. Orain ez daukat bikoterik. Momentu honetan nahiko erosenago bakarrik. Solteru, así que bate bat hortik ikusten baldin badago, deitu. Así que, no. Zeatika bilatu bikotea. Da aldera bat? Gazteek batez ere bakarrik ez sentitzeko eta era berean arau sozial bat dagolako. Beti teño nire burue galdera, Mino, noz puntu batean ointxe bertan, ez dakatena beharrare, bai segurtasun asko dakatelako nire buruan ointxe bertan. Denok gure bizitzan afektibitate puntu bat bilatzen dugu eta maitatuak sentitzea gustatzen zaigu. Saldu diguten monogamia honekin. Normal bezala ikusten da bikotea edukitzea oso gazte. Minonetako bai dela bizikide bat, eta azkenean zartzen guztien einean jendea galtzen guz, bikotea galdu dezakegu. Minon, nik pentsatzen dut 80 urteekin dakatela pertsona bat partekatzeko bizitza, eta niri horrek asko lasaituko liake ez dela. Nik uste bikotea edukitzean alde hona dela, gauza asko altuzula partekatu, altzula oso ulertua sentitu, ikasten zulare bai, hautsi urratu hori edukitzen, bezala, ez? Adibidez, seme-alabak izan nahi behituzu, errazagoa da, ze azkenean gastuak ordaintzea errazagoa da, etxeko gauzak errazagoa da. No, claro, eske guzti hau da, erlazio perfektu bat imaginatzen dutelako, ez? Niretzat okerrena fideltasun falta bat edukitzea da. Bikote bat edukitzean hori da garrantzitsuena. Dena kontatzea, ez hola kontrolpean egotea denbora guztien, baina como konfiantza edukitzea. Eta konfiantza fideltasuna ere bada. Hori ez betetzea oso txarra da. Nik nire bikotaren gatik ez nuke inoiz nire bizitza independentea moztu eta beraren gatik dena eman. Gaur egun askatasun hitza oso erakargarria dela, eta erlazio askeak, erlazio erekiak asko baloratzen dela, eta oso ongi do. Erlazioak bizitzeko beste esperimentuak itean ustez oso ongi do, eta gizarte bezala, igual aldaketa bat egon berlukela pentsatzeak baitare. Minon, de bai, nire ustez, garantzitsua da, erlazio monogamikoak ez gutxi estia, eta alde horretik nahiko nuke ere bai dei bat, tradizio bari. Barkatu, eske batutan gezki sentitzenaz oso tradizional ezategatik, bino bai, gustatzen, bikote bat, jasta, fideltasuna, gauza hauek, ez? Oso ondo. Bideratu gara bakardadera eta beti bakarrik egotera, eta baina nik uste dut norbaitekin egoteak horrek ere asko aberasten gaitula nolabait. Jende asko ez dago eroso bikotea ez edukitzarekin. Gaur egunean mundu kapitalista baten bizi garila eta maitasuna be kapitalismo bihurtu dela. Oraintxe bertan oso individualizatuta gaudela eta nolabait ahaztu zaigula konpromisoarekin bakardade hori behar izatera. Jente asko ikusten dozu, parejia daukona, aplikazio horietan eta baina hor da bilena ez? Eta casting handi bat. Sentitzen du oso mantxo duala bere bizitza, bere amodioekin, eta gauza asko ikasten direla, eta baita ere zure burutik pixko bat ateratzen, eta beste mundu batzuk konpartitzen nola bai. Denbora hartu eta benetan eroso zaudenean bikote bat edukitzeko eta pertsona egokia ezagutzen duzunean, edukiko duzu. Ni oraintxe ez nago bikote bila, uste dut ez dela zerbait bilatu behar dena. Bikote harreman bat ez dut bilatzen. Gaur ez nago, nire egunik eta onenian, guapua honaz naturalian. Edo gertatzen da edo ez da gertatzen. Eta soltero nago lez, baten niri telebistatik ikusten badago, detxo. Baina bai egia dela nolabait predisposizio hori badauka dela. Gero zure bizitzan egunerokotasunean pertsonak ezagutzen dituzu eta azkenean konexioa sortzen da. Bilatu beharko banu edo eduki beharko banu, bikoteaz gain lagun bat
nahiko nuke. Gustatuko liake izatea euskalduna, oihartzungoa, albaldin badan ere auzokua, Nirekin denbora pasatzeko eta gauzakiteko. perfektua, diruduna, pelikulak aizutela inbeakin, nola, diru horrekin. Ondo pasatzeko bi elkarrekin. Binon gero, etortzen az realitatea, eta ulertuko dute pertsona bat, nahiko nuke topatu, eta nahiko antzekoak gana, eta bizimodu antzekoa dakaguna, baita. Betxu mesedez. Bueno, eta politia. Edo zeinek eman dezake. Baina nire inguruan ikusi dana da normalean gizonak ematea espero dela. Eta ni orain ja zein beste, baina duela zenbait urte nahiko lotxatian nintzen zentzu horretan. Uste nun dena gaizki atera zitekela. Gaur egunean bai, jente edonoren nire maitasuna topa. De igual topa dabe, baina azke berandu konturatzen da jentia. Merezi izan daben pertsona bat pasaten itxi da bela. Lehen magi bat eguan, ez? Juez gantzuan, da lehen begizetara eta begiratzen ginean. Gaur egunean, soia diskoteka batera, eta inok ez dutzu begizetara behitzen. Mobila dauke. Eta zaoz, musikiaz dantzan, da mobila dauke herrian. Nik uste kostatzen zaigulare bai, bikotea topatzea, ezakagulako pazientzilik edo prisa dakagulako bikotea topatzeko, ez? Aztu gara, nolabait bestekin hitz egiten, oso kaskagorra garela eta ez badute gu bezala pentsatzen esparru guztietan, segituan hacemos una cruz. Lehen gatz zain leukan sexu eta maitasuna desberdintzia eta hobe asko bizita izan dodaz maitasun bila. Jente asko egiten dago, ez? Ni maitasun bila nabil, gau batean oheratzeko. Nik pentsatzen aurrekoan, eta esan nun, ezak bikoteik agobiatu inberko nuke. 22 urte txut, nire gurasoak 30ekin ezkondu ziren, olako zerbait, 27ekin hasi ziren, eta esan nun, ezakat prisik. Jendea 40ekin ezkontzen da, ezakagulako pazientzilik. Azkenean aztu gara bestein nola entzun, besteekin nola hitz egin, konprenditzen, ez baldin badakigu besteekin nola harremandu. Ganera, hasierako momentuan eta ilusio eta zozenean, ez tozuz ikusten pertsoniak izan aldabezen imperfekzioak, eta nitzako imperfekzio horrek pertsoniak perfektu itzen dabe. Nik uste askotan pentsatzen dugula, bikotia topatziak kostatu iteula, nik uste hori segurtasun falta bat izan litekela, ez? Bikotia lortzea edozenek aldu lortu. Aldugu jun, edozein pertsona, torri nire gana, jutenga gauetan nun baita, eta aldugu lortu pertsona bat. Erakarriko ztuna, erakarriko joztuna zuk baita. Eske lotxa ematen hau. Grindr, Tinder, eta emoten dau arragitegi bat ala, 24 ordu zilarrian, jenti hor dagoela, espori duta. Nik uste dut denak instalatu txugulan ez bait liatzeko aplikazioak, ez? Saltxeatzeko pixkat, zer da? Benetako bikotea bilatzea zailagoa da, ze sare sozialekin azkenean ez zea guztiz ezagutzen, eta niretzako traba da. Ez da zaila bikotea bilatzea denbora guztian jendearekin hitz egiten ari zarelako, baina era berean bilatzen duzun edo aurkitzen duzun bikote hori normalean ez da izaten benetako bikote bat. Zaila egiten duela azkenean. Eta baita ere uste dut jendea egunetik egunera oraindik eta egoistagoa dela. Nest kulturan bizi gara. Argazkizak eta fuera, beti agertzen estan zeo zer topaten. Ez dakit, oso modu superficiala iruditzen hau, eta ez, instalatu nun bere garaian ez bait, eta gero esan nun, ez instalatu moduz, etzean gustatzen. Bikotiak topateko aplikazioak baldin badiraz, zeba gaibiltzaz, fizikuari hainbesteko importantzia emoten. Ez gara kapaz besteak konprenditzeko, besteak babesteko eta bakarrik gure burua ikusten dugu. Eta hori ez baldin badugu bideratzen nolabait, Grindr eta edonorek erabiltzen dituz eta askanian, zure izena nor zaren pregunta baino harina, sakilen neurizare buruz galdatzen dotzue, ia oian zer rol daukasun da zen rol ez daukasun. Jendia beste puntu batetik ezagutzen zu, beste ikuspuntu batetik, beste aurriritzi batzuk txuzu, hortik ezagutu txuzulako eta ez zian gustatu. Benetan horretik zela gaur egunean pertsona bat ezagutzeko beharrezkoat izen galderak. Zure bizitza independentenki bizitzen dezula, eta azkenean nahi dezuna egiten dezu. Zuretzako erantzunkizun bat da eta limite batzuk dituzu. Bikotia ez dakazunean, askatasun gehiago dakazu nahi zuen egiteko, ez du pentsatu behar, igual ere bikoteakin nahi behar dut, edo ez, bakarrikan nahi zuen egin dezakezu, inorreta dependitu gabe. Enbidia puntu hori ematen dizuna da, egun guztian harremana dauzkagu lanean edozein tokitan.
Zeba, etxera iritsi eta bakarrik egotean niretzako oso gauz gogorra da. Nik uste dela, bikotea ukitzean alde ona eta alde txarra. Da zerbait, ezin dutena, eta esaten duten bakoitzean, pertsona gustatzen hau, badu zerbait nire barruan hauts egiten dena, eta batean maitasunen sinistea juzten jotena, eta orduan nahi dut esan, jende monogamua, segitu izaten baita ere, ez dogaizki ondo. Eta gure erlazio erekiak baita, dena.